besteak beste. Zer nolako aktualitate garaiak parlamentuak osatzen, hauteskundeak non nahi eta gerra hotsak markatutako egunerokoa. Ez da erraza ez, eta pentsatzen dugu gazte belaunaldi berriek, gu honezkero batzean geratuta gabiltzan honetan, badutela halako beharra irakurtzeko, errealitatea bizitzeko eta euren esana adierazteko. Tira, geure gaurko hitzartze honekin bukatuko dugu, badakizue kolpez kolpe Antenatikat hemen duzuela, egunero, iluntzero, plataformetan, ez plataformetan, telebistaz, ez duzue aitzakiarik eta guk geure gidoiari helduko diogu, baina oro har ikusentzunezkoen sektoreari gidoia aldatu bertzaiola aldarrikatuaz. Besterik ez, mila esker horreztalan izategatik, bihar arte, gabon pasa. Ez badua apurtzen bakei esan ezina, itxura zikina besterik ez da. Eta zu, izarra zeroan, ezara uste bezain arriskutsuan. Hortzak erakutsi eta gero, miazkatu eskuan. Negu garri, bihar berri, ondamendia da iragarri. Beldurrik ez, iesik ez, gelditu zaitez nirekin mesedez. Negu gorri, bihar berri, ondamendia da iragarri. Beldurrik ez, iesik ez, gelditu zaitez nirekin mesedez. Zaitez nirekin mesedez. Negu gorri, bihar berri, ondamendia da iragarri. Beldurrik ez, iesik ez, gelditu zaitez nirekin mesedez. Gelditu zaitez nirekin mesedez. Euskalgintzaren Kontseilua osatzen duten eragile nagusien ordezkariek agerraldia egin dute gaur goizaldean Baionan. Korrika bukatu zen tokia Askatasun plazak hautatu dute 2025ko Euskaraldia hasteko zehazki urtebete falta dela probestuz, hizkuntza politiketan eta euskararen erabileran jauzi egiteko bultzada herritar indartsua behar dela aldarrikatzeko.
Euskararen aldeko hizkuntz politikan jauzi bat behar dela erronka horiei erantzungo bazaie. Politika publiko sendoagoak behar direla euskararen normalizazioan aurrera egingo badugu. Euskararekin dugun konpromisoa aldarrikatu dugu. Harro adierazi dugu euskaraz bizi nahi dugula eta bagarela nor, eta euskarak ematen digula identitate hori, euskal komunitatearen parte egiten gaituela. Euskarak mugimendu indartsuak behar du. Herriz herri eta auzoz auzo saretuko dena eta Euskal Herri osoa artikulatuko duena. Nazio mailako ekimen masiboak behar ditu euskarak. Denok batzen eta mugitzen gaituzten olatuak behar ditu. Eta olatu eta korronte horiek sortuko dituen aktivistak ere. Gabon deizuela, Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetatik 3 aste igaro diren honetan EAJak eta PSek negoziazioetan dihardute, EH Bildu solasaldi horietatik kanpo utzita, Peio Otxandiano koalizioko hautagaiak behin baino gehiagotan adierazi du ez duela jeltzaleen deirik jaso. Gaur baina iragarri du aurre hartu eta Imanol Pradalesekin eta Eneko Anduezarekin harremanetan jarriko dela. Elkarlanerako momentua hau da. Hau da momentua herri proiektu sendo baten inguruko dialogo bat eta eztabaida bat eman dadin. Eta, egun batzuk galdu ditu, aste batzuk galdu ditu, baina oraindik denbora zaud, ez? Eta nik uste dut aukera daukagula horretarako. Eta horrek eskatuko luke, elkarrizketa batzuk martxan jartzea, EAJaren, PSren, EH Bilduren eta Ezker Konfederalen artean. Ez duena balio da, gero, orain, EAJ eta PSren artean gobernu bateratu, gobernu programa bateratu, gure ustez hipoteka askorekin eta ate itxi asko aurkeztuko lituzke gobernu bat eratu, eta ondoren EH Bilduri eskatzea edo kasi exigitzea hipoteka horiek bere gain hartu ditzak. Momentua hau dela, eta orduan kooperazioa aldarrikatzen da, guk kooperazioa aldarrikatu dugu kanpainan etengabe eta jarraitzen dugu esaten, kanpainan esan genuen gauza berdina. Arabako probintzia auzitegiak 14 urteko espetxe zigorra ezarri dio gizon bati alabari 8 urtez sexu erasoak egiteagatik. Neska adingabea zen, aitak sexu erasoak egin zizkion aldian, 6 urte zituenetik 14 urte bete arte egin zizkion sexu erasoak. Auzitegiak oharbidez adierazi duenez, bizilekuan egiten zizkion sexu erasoak, erasotzailearen emaztea eta erasotuaren ama etxean ez zegoenean. Robert Fico, Eslovakiako lehen ministroa tirokatu dute gaur. Eslovakiako Handlova hirian gertatu da tiroketa Bratislava hiriburutik 150 kilometrotara. Eslovakiako TA3 telebistaren arabera ustezko tiro egilea atxilotu dute. Palestinak Nakba ekarri du gaur gogora, Gaza setiatuta dagoenean eta beste exodo behartu baten murgilduta. 76 urte bete dira Nakba hasi zela. Begiak isten dizkietenei, ireki baino lehen, ikusten uzten ez digutenei, zer gertatzen den, lurrik gabeko herri galduei, herri zapalduei, sufrimendua, josia dutenei. Amnistiaren aldeko bigarren astea amaitu zen Euskal Herrian duela 57 urte. We are going to vote now to the Constitution.
Amnistiaren alde, zigortuen alde, gu ere haiekin bat zigorpean gaude, ez dugu izaterik aske haie gabe, haiekin askatuko baigara gu ere, ez dugu izaterik aske haie gabe, haiekin askatuko baigara gu ere. Amnistiaren dena, garaipen eguna, lortzen ari garena, lortuko duguna. Amnistiaren dena, garaipen eguna, lortzen ari garena, lortuko duguna. Amnistiaren temak bakea du izar, eta askatasuna oinarrizko indar, herri den abian ego eta ipar, gaur borroka duguta garaipen abian, herri den abian ego eta ipar, gaur borroka duguta garaipen abian. Amnistiaren dena, garaipen eguna, lortzen ari garena, lortuko duguna. Amnistiaren dena. Kaixo eta ongi etorri gaueko albistegira, euskalgintzari helduz abiatuko gara. Agerraldi jendetsua egin dute euskalgintzako gizarte eragileek Baionan, Euskal Herriko erakundei galdetzeko jauzi bat egin dezatela euskararen aldeko hizkuntza politika publikoetan bertan izan da Udane Arbeolankidea. Euskalgintzaren ordezkaritza zabal bat Baionako askatasunaren plaza honetan batu da, zehazkia 2 hilabete igaro dira korrika bertan amaitu zenetik Euskal Herritar asko bertan izan ziren euskararen alde eginez eta bultzada hori jarraipena eman asmoz hizkuntza politiketan eta euskararen erabileran jauzi bat egitera deitu dute euskalgintzatik, hain justu euskaraldirako urtebete falta den honetan. Euskararen aldeko hizkuntz politikan jauzi bat behar dela erronka horiei erantzungo bazaie. Politika publiko sendoagoak behar direla euskararen normalizazioan aurrera egingo badugu. Euskararekin dugun konpromisoa aldarrikatu dugu. Harro adierazi dugu euskaraz bizi nahi dugula eta bagarela nor, eta euskarak ematen digula identitate hori, euskal komunitatearen parte egiten gaituela. Euskarak mugimendu indartsua behar du. Herriz herri eta auzoz auzo saretuko dena eta Euskal Herri osoa artikulatuko duena. Nazio mailako ekimen masiboak behar ditu euskarak. Denok batzen eta mugitzen gaituzten olatuak behar ditu. Eta olatu eta korronte horiek sortuko dituen aktivistak ere. Euskalgintzagaiekin segiz, azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatuko dute Etxepare Lizeoko ikasleek Donostian. Azaldu iguzu gehiago Udane. Baionatik Donostiara salto eginez azterketak euskaraz kolektiboaren aldeko danborrada herrikoia egingo dute maiatzaren 17 honetan epaitegitik hasi eta bulebarrean amaituz Etxepare Lizeoko ikasle asanbladak deitutako danborrada hauxe bera. Gogoratu behar dugu gainera aurtengo korrikako omenduak azterketak euskaraz kolektiboa izan zela, baso eta brebeta euskaraz egitea aldarrikatzen 3 hamarka baino gehiagoz ari dira. Eta aldarrikapen horiek Donostian ere ostiral honetan entzungo ditugu. Iruñako udalak etxerik gabeko pertsonekin esku hartzeko urteko plana aurkeztu du.
kale egoeran dauden pertsonei zuzendutako lanaurreko eta lanerako programa eta zentroa martxan jartzea da Iruñeko udalak 2024ko aurre ikusita duen ekintzetako bat. Txema Mauleon gizartekintzako zinegotzi ordezkariak aurkeztu du prentsaurrekoan eta udalak 2,8 milioi euroko aurrekontua aurre ikusi du horretarako. Introzentroa ekimen honek hartu duen izena lan aurreko zentro okupazionala izango litzateke. Bazterkeria handiko egoran ez dauden, baina une honetan kalean dauden profilei trebetasun eta gaikuntza profesionalak eskaintzeko. Zehazki helburua da baliabide hori guraso bakarreko familiek edo osasun mentaleko arazoak dituzten pertsonek eskuratu ahal izatea, bai eta dokumentaziorik gabeko profilek ere. Pertsona horiek zailtasun gehiago baitituzte gizarteetan lanarloko gailu normalizatuetan integratzeko. Programa que trata de dar atención a todas esas personas que por sus extremas dificultades quedan de alguna forma al margen de programas más normalizados de acceso. Programan dauden bitartean, irabazi asmorik gabeko ekoizpen jarduerak proposatuko zaizkie, Iruñeko biztanleentzat onuragarriak izango direnak. Helburua da gune hori aurten martxan jartzea. Halaber, urte honetan zehar, eguneko zentro bat abian jartzen laguntzeko aukera aztertuko da. Horrelako zerbitzu bat behar izan dezaketen etxerik gabeko pertsonei eguneko estaldura eman ahal izateko. Iruñean jarraituz Palestinaren aldeko ekintzei begira, gaur gauerdian manifestazio isila egin dute Iruñean Palestinako herria jasaten ari den genozidioa salatzeko. 11 dira azken asteetan Nafarroako zenbait herritan Palestinaren alde egin dituzten mobilizazioak. Ikasleen mugimendua zein herritar guztiak Israelen genozidioa salatzeko kalera atera dira. Atzo gauerdian manifestazio isilia egin zuten Iruñean, Palestinako herria jasaten ari den genozidioa salatzeko. Iruñeko udaletxe plazatik abiatu, kandelekin gaua argiztatu eta isilpean hiriaren erdiguneko kaleak zeharkatu dituzte Espainiako gobernuaren ordezkaritzaren aurrean manifestazioa amaitzeko. Bertan, PSOE eta Sumar alderdien gobernuari genozidioa gelditzeko urratsak ematea eskatu diete, hala nola Israelekin harreman guztiak etetea. Aste honetan ikasleek zenbait ikastetxetan itxialdiak eta elkarretaratzeak deitu dituzte ere, joan den asteko akanpaden ostean. Garrantzizkoa edo beharrezkoa ikusi genuen ere hau bigarren hezkuntzara ekartzea eta itxialdien formatuetan ekartzea. Uste dugula Palestinar herria mantentzeko eta bizirauteko modu bakarra Israelgo estatuaren suntxiketa dela eta printzipio nagusi horren baitan egiten ditugu ere itxialdi hauek. Asteburu honetan ere manifestazio nazionala deitu du Palestinarekin elkartasunak plataformak. Euroburutan esan bezala, 1948ko meatzaren 15ean Palestinarrek euren lurrak utzi eta erbestealdia hasi behar izan zuten bezperan Israelgo estatua sortu ondoren, harrezkero egun honekin Nakba gogoratzen dute hondamendiaren eguna. Egun 5 milioi errefuxiatutik gora daude Gaza, Cisjordania, Libano, Jordania eta Sirian baratuta. Libre, libre, libre Palestina, libre Palestina, sionistari gabe, libre Palestina, großer Zionismen, libre, libre, libre Palestina, libre, libre, libre Palestina, libre Palestina, großer Zionismen, libre Palestina. Soldater och poliser, och vi är skyldiga
Eraso LGTBI fobikoei berriei helduz, bi albiste ditugu Nafarroako Probintzia Auzitegiak 5 urte eta hilabete bateko espetxe zigorra ezarri dio eta 4 urteko gizonezko bati, iazko ekainaren 26an beste gazte bati labanaz eraso egin eta ura hiltzen saiatzeagatik, eta era berean gutxienez 28 eraso LGTBI fobiko izan ziren iaz Araban. Ikusguneren txostenaren arabera, gorroto diskurtsoak eta irainak izan ziren ohikoenak eta gehienek osagai homofoboak izan zituzten. Etxean, lantokian, ikastetxean eta toki publikoetan jaso ziren erasoak. Araban gutxienez, 28 gertakari LGTBI fobiko eman ziren 2023an zehar ikusgune behatokiak egindako txostenaren arabera. Inoiz zenbatu diren jazoera kopururik handiena izan zen pasaden urtekoa. Hori bai, ikusgunetik aipatu dutenez, olako gertaerak salatu beharraren kontzientzia handitu dela ondorioztatu daiteke ere. Gertakari gehienak Gasteizen eman ziren. Ainanan, Lautadan, Aiaran eta Arabar Errioxan ere egondakoak jaso direlarik. Irainak, diskriminazioak, erasoak eta gorroto diskurtsoak izan ziren gertakari nabarmenenak, eta homofobia kasuak dira nagusi. Transfobiarekin lotutako jazoerak ere gora egin zuten, ikusgunetik kezkaz ikusten duten tendentzia baten seinale. Eremuei dagokionez, espazio publikoan gertatutakoak dira nagusi, etxean, lantokian eta eskola eremuetan emandakoak ere jaso direlarik. Aipatzekoa ere, erakunde publikoekin harremanak izaterakoan 2 kasu eman zirela. Gauzak horrela, inoiz erregistratutako gertakari LGTBI fobiko kopuru handiena jaso bada ere, datu hauek positibotasunetik bideratu behar direla adierazi du ikusgunek. Gasteiz, LGTBI pertsonentzat gero eta udalerri atseginagoa dela aipatu dute ere. Azken urteetan egin diren ekimenei esker segurtasuna eta ahalduntzea handitu direlarik. LGTBI pertsonen kontrako indarkeria kasuak zenbatzen hasi ziren Lumagorri kolektiboan 2017an. Inon jasotzen ez ziren gertakariak kontuan hartu nahi zituzten. Helburu hori berarekin 2019an ikusgune behatokia jaio zen. Lumagorrik egindako txostenei jarraipena eman zien eta ordutik 7 ikerketa burutu ditu. Kaleratutako azkenekoak, 2023koak, 28 gertaera LGTBI fobiko jasotzen ditu, inoiz baino gehiago. Egin dela ariketa bat, alduntze ariketa bat kolektiboaren barnean, violentzia horik salatzeko eta isilpean ez geratzeko. Gu jasotako zenbakia alduntze horri egiten diola erreferentzia olatu edo agresio olatu bati baino. Irainak, diskriminazioa, pintadak, askotarikoak izan dira gertaerak. Horien artean gorroto diskurtsoak ere detektatu dituzte. Kasu gehienak homofoboak badira ere, indarkeria transfoboaren gertaerak ere jaso dira. Bereziki transkolektiboaren kontrako gorrotoa oso handia delako, bai horrematen da, bai irainetan, mehatxoetan, deshumanizazio horretan ere bai, eta horiek gero kaleetara joaten dira eta kaleetan ematen direnean hortik ere eraso fizikora salto egitea ez da zaila, ez. Pertsona ez bitarren egoera ere ikusarazi nahi izan dute. Gure inguruan ere ikusten ditugu pertsona ez bitarrak nahikotxo direla eta azkenean pertsona hauen eskubideak ez daudela inon jasota. Eta hori babes gabe egoera handia sortzen du. Gu jasotako egoeran gainera gertatzen da, askotan gure sistema, gure norma binarioa dela. Eta beraz gertatzen da, askotan pertsona hauek ez daudela ez da kontsideratuak edo bere existentzia ikusia. Eta beraz invisibilizazio eta violentzia konstantea jasotzen dutela. Saiatzen ari dira errealitate hauek izkutatzen eta guk agerian jarriko ditugu, ez? Hori izango da, datozen hemendik aurrera ikusunek egin nahi duen kontu bat, ez? Azalaraztea pertsona bitarrak existitzen direla. Izan ere, bai estatuan zein Eusko Legebiltzarrean onartutako translegeak bezala ezagutzen diren testuek ez dituzte pertsona ez bitarren aitortzarik egiten. Lege hauen balorazio positiboa egiten badute ere, oraindik hobekuntzarako tartea dagoela adierazi dute ikusgunetik.
Bilege hauek zaharkituta jaio dira. Ja berritu behar ditugu lehen bai lehen, ez? Bai espitarrak diren pertsonak ez dituztelako aitortzen, pertsona migranteak ere bai ez dituztelako behar bezala, ez zaizkiedako behar bezalako eskubideak bermatzen, eta adin gutxikoekin ere bai, gauza asko konpontu beharko genituzke, ez? Beraz, legeak onak dira, legeak aurrera atera dira, eta gainera pertsona askoren bizitzak aldatu dituzte, baina egia da, lege horiek lehenbailen berritu ditugulako, eta hori da mugimenduak datotzen urteetara, ojala hilabetetara begira, dugun erronketako bat, ez? Legeak transkolektiboaren borrokari esker aurrera atera direla aitortu nahi izan dute ikusgunetik. Behatokiak borroka horri eutxiko diola baieztatu dute ere, ahalduntze feminista bultzatzeko eta LGTBI pertsonen arteko sareak sortzeko besteak beste. Lan horri esker, Gasteiz hiri atseginago batean bilakatzen ari da. Jaimak egu indarkeria ez dugula, indarkeriakin zola maituko. Baino, indarkeria aurre egiteko baliabideak baditugula. Atsegina da, ez indarkeriarik ez dagoelako baizik eta egoerei aurre egiteko baliabideak eta konpromisoak daudelako. Hemen, LGTBifobiaren aurkako gorroto horren kontrako hori hartzuna oso handia dela eta kaleetan dagoela. Ikusguneek egindako lana aitortza jasoko du Bartzelonan, Kataluniako behatokiaren eskutik. Pozik hartuko dute saria, proiektuak hirian daukan garrantziaren ikur. Azkenean, horrelako errekonozimenduak erakusten du nola ikusgune egin batean delen gure hiriko eta gure udaleko LGBT kultura eta politiken nola enbajadoria Gasteiztik kanpo. Azkenean saria ematen diotelako proiektua berari, eta lehen aipatut, eta proiektua zer da ikusgune, zer da proiektu hori, ez? Ikusgune da, hemen lanean gabiltzan langileak, ikusgune da Lumagorri elkarteko kideak, eta ikusgune da, ikusguneen atzetik dauden Bolondres ekipo hori, eta azken urteetan egin ditugun sari guztiei, ikusgune da mugimendu feminista, blusetan ezin elkartea, Zabalganako auzoa, hori guztia. Eta proiektua saritza hori guztia saritzea da, ez? Gaizaldatuz, Bilboko Zorrotza auzoko Profersa enpresa behinean ixtea agindu du Eusko Jaurlaritzak. Bilbobusek bertan bera utzi du gaurko eta biharko deitua zuen greba. Bilbobus garraio publiko zerbitzuaren enpresak eta ordezkaritza sindikalaren gehiengoak aurre akordioa itxi dute eta horri esker langileek egiten ari diren greba mugagabea bertan behera utziko dute gutxienez maiatzak 16 arte. Orduan beharginek beraiek batzarrean erabakiko dute adostutakoa babestu ala ez. Enpresa batzordeko iturriek baieztatu dutenez, Bilbobuseko autobusen zerbitzuak normaltasuna berreskuratuko du maiatzak 16 dituenean. Lan baldintzei buruz lortutako aurre akordioaren ostean gutxienez maiatzaren 17 arte. Hala, Bilbobuseko langileek apirilaren 9tik greba mugagabean batzarrean erabakiko dute akordioa onartu ala ez. Aurre akordioa Biobide enpresaren zuzendaritzak eta UGT Komisiones Obreras eta Uso sindikatuek itzi dute negoziazio mahaian. El akordea adostutako eduki ekonomikoak errefusatu ditu.
Sindikatu abertzaleak ohar batean salatu duenez, akordioan ez da erosteko ahalmena bermatzen eta soldata igoerek Madrilek ezarritako sektore publikoaren igoerak hartzen dituzte erreferentziatzat. Aitzitik, Komisiones Obrerasek datorren maiatzaren 17an egingo diren langileen batzarretan aurreakordioaren alde bozkatzeko deia egingo die afiliatuei, adostutako agiriak plantillaren erosteko ahalmenari eusten baitio. Komisiones Obreras Euskadiko iturriek azaldu dutenez, naiz eta ez den KPI espliziturik aipatzen, soldata igoerek aurreakordioaren urteetako KPI-ei egiten die erreferentzia eta oraindik ere xehetasun batzuk idazten ari dira. Sindikatuak aitortu du aurreakordioaren edukiek ez dituela asebetetzen, baina gutxienez ez aiela txarregia iruditzen. Euskal Herriko langileen aldarriei jarraiki Nafarroan Navarra Biomedeko beharginek ikerketa publikoan inbertitzea eskatu dute. Gaur Nafarroako Parlamentuko Osasun Batzordeko parlamentariak Navarra Biomedera bisita egin dute. Langileek bitartean elkarretaratza egin dute kanpoan. Navarra Biomedeko langileek Nafarroako ikerketa biomediko publikoarekiko konpromiso irmoa eskatu diote parlamentuari. Honek guztiak osasun lege berrian eta lan-hitzarmen duin batean eragina izan dezan. Labeko ilargiangulok oinarrizko ikerketa publikoa beharrezkoa dela argi utzi du. Orain osasun lege berria egingo da eta hor isladatu beharko zuten edo behar dute ikerketa publiko baten alden daudela. Eta hori ondo isladatzen baldin badute, zentro hau aurrera joango da eta aldi berean Miguel Servet Fundazio Publikoak jarraitu behar duela Nafarroan osasun ikerketa publikorako laguntza organoa izaten azpimarratu dute, erakunde berrien sorrerak saihestuz, gastu publiko gehiago ekiditeko. Lan-hitzarmenean baita ere bultzada bat egiteko, zegu azkenean biltzen gara zuzendaritzarekin, baina hori guzti hori pasa behar da patronatotik, eta patronatoa al final da Comisión de Salud. Ordean guzti hori bada dirua, haiek badute dirua, eta hemen jarri beharko zuten. Beraz, lehen lan-hitzarmena formalizatzea eta lanbaldintzako betzea eskatzen dute, bai Miguel Servet Fundazioko langileek, bai Nafarroko Osasun Plataformakoek. Bizkaiko txakolina Bizkaian ekoizten den ardo mota hau arautu eta babesten duen jatorrizko izendapena da. Gaur egin dute urtaldiaren aurkezpena. Txakolin barri bai, kostaldeko txakolin barri kuperan. Txakolin barri bai, kostaldeko txakolin barri kuperan. Lagun artean edan, txakolin barri bai, kostaldeko txakolin barri kuperan. Lagun artean edan, txakolin barri bai, kostaldeko txakolin barri kuperan. Bertso zaharrak bai, bertso barri eta zaharrak dekoguz, bertso zaharrak. Pentsetan dut, txakolina ardau bat, soil bat esateaz aparte, badekola gauza importante bat, dala gure identidadea. Dekoguz, lagun artean kantuz, bertso zaharrak bai, bertso barri eta zaharrak dekoguz. Garra goizero bai, biarra gogore eta goizero lantegin. Garra goizero bai, biarra gogore eta goizero lantegin. Lehen aurretik aipatu bezala, zuoi esker, zuen ekimenari esker, gure egunekotasunean, arrotasun handiz, zabaltzen dugu eta eskaintzen dugu lau haizeetara eta mundu guztira, gurea den Bizkaiko txakolina hau. Bakaioaren zuri deigarria postu batzuetan, antxoen haragi iluna besteetan, atu negozia eta xuz ordenatutako edukiontzi dizdiratxuetan, ate joka daukagu Bermeoko Arrainazoka, maiatzaren 17, 18 eta 19 izango da, eta aurten 30. urteurrena ospatuko du sustraetara buelta eginaz. Azoka hitz egiteko gurean dugu Maite Karuezo Ugalde, Bermeoko ekonomia eta garapenerako zinegotzia. Arratsaldeon, Maite.
Arratsaldeon, eskerrik asko gonbidapen hona itzik. Bai, zuri, gutxi falta da Bermeoko arrain azoka hasteko, sustraietara bueltatu egingo duzu aurtengo azoka, zer dela eta? Bueno, ostabere bueltako garalakon egaluzien ebaitzeko era tradizionalatara. Badakigu, zelan aurrez dule bai sukaldaritza danabe bai, gure herri zen egaluzi beti egon da oso presente eta horreri indarra gutxagumon. Arrain azoka Bermeoko ekitaldirik garrantzitsuenetariko bat da, ez dala? Bai. Aurten 30 urte urrena zeuk esan zulez eta azkanien oinu 30 urte, hau izan zen era honetariko azokak azokatariko lehenengokue. Orduen Bermiorako oso garrantzitsua izan da beti eta bertoko enpresantzako bai, azken finien gu itxasuegaz lotute dauen herribet gara eta izango gara beti. Eta bazelanez, geure enpresari eta itxasokueri eskue motentxo honek. Erreferentzia da azkenean, bai enpresentzat eta baita herritarrentzat ere bai. Eta bai kulturalki eta baita ekonomikoki ere. Aurtengoan, zenbat erakustoki izango dira? Konta iguzu? 18 erakustok izango diez guztire, bai enpresak eta kontserberat izenak, edo itxasua zer ikusi dakoien ape bai, nautika eskola ape bai egongo da erakusketa bat eitzen zelan konektaten dan amen herritxik itxasoraino dauzen jentigaz, edo bebai erakustaldi desberdinik egongo diez, kostako enpresi bebai okingu beran produktu barrizek eskaintzi ez gain, bebai egongo da erakusketa bat eitzen 20. mendeko txuk esango txut, 20. mendeko erakusketa bat ingo dau. Bai, bazteko topako nahi. Bai. Jente asko parte hartuten dau. Bai, enpresak eta gero herriko hainbeste taldepe bai. Enpresak aipatu ditugu, baina hala ere, arrain azoka erakustokiak baino askoz ere gehiago da, ezta? Postu ez gain, zer topatu dezakego hortengo egitarauan? Bai, aurten okingu betiko moduen, itxurazko arrain salmentak, urten aldizek egaluze eta tao itxasontzizetan, Arrantzalien museu ebe bai asteburu guztizen barikoti domekara doainik izango da. Eta, asteburuen zier hainbeste ekitaldi gizago kinguz. Berritasunik ero izango dugu aurten? Zelan, parkatu? Berritasunik edo izango aldugun aurten? Bai. Aurten, Bermeotuna World Capitalen eskutik, jasangarritasune bermatuteko bertoko atunea zeiniko pintxo berezizek egongo diez salgai. Eta hori lehen esan dotelez, kostakon enpresin eskutik, 20. mendeko Bermeoko portuko flotien historio grafiko erakusko eskuile bai. 20. mendeko Bermeoko portuko erakusketa. Irudietan gainera ikusi dugu ere pilota partida bat, kirol eta kultur ekimenak ere egingo dira gainera, ez da? Bai, klaro. Asteburu guztireko ekintza ezberdinetak, alde batetik esan zulez frontoien eingo da, barikuen okingun pelota partiduek, eta baitze geure euskal dantza, geure dantzariz egongo diez dantzan, bariko gauin bebai abanerak egongo die, pilo bat gauze egongo diez, tamborra di urtengo da zapatuen, beteta dako asteburue. Egitarau aparte izango duzu ez alantzari gabe. Gainera aurten ere solidaritza gunea izango duzue, zertara bideratuko da jasotako dirua? Bai, solidaritzan gunien, orain arte egin zen moduen, 6 eta 12 urte bitartien
Eusko Jaurlaritzak kubritzen ez dauzen gaixotasun arraruentzako bideratuko. Bai, garrantzitsua da jakitzie hori ingo dela Bermioko familizen artien. Osea, hori diruek Bermioko familizetan amaitzuko dau. Bego goiti kargarli egingo diozue aitortza aurten, 27 garren egaluze sariarekin, azokaren sortzailea da, bera. Bai, bego hasikeretan esan zulez, aurten gure lemie sustraietara bueltatuz da zehozelan eta elkarte guztizek ezinbesteko ikusi dau, 30 urte bitartien ospatuten da bilen azoka hau aurrera erundauenari zehozelan errekonositi ez da. Azkanin begon karrera amaierako lana izan zen, eta mendaru 30 urte berori eitzen. Orduen momentu paregabia ikusten du, orain arteko lana errekonositeko eta beraz horizon duteko momentu edala pentsaten du bebai. Bai, 30 urte ez dela gutxi. Azkenik bada bisitariei edo esan nahiko zenieken zerbait? Bai, etorko izendanari, etorko eta ez dizenari bebai, animeten notez etorten, mesedez, guk jasangarritasunez euselan bermatuteko bebai, eskatuten du etxetik ekartzie boltzak eta hone gauzek, bebai marmitzeruen gure badan ez da arazorik egongo, asko zobi hau etxetik ekartzen badun taperra, eta gero kanpotik datozenari mesedez zemat eta gehienek autobusek eta hartutie, eta gero guk egirrizen ongo garizen hori, kalde batzu sarratute ongo dizelez, zemat eta gitzi hau erabiltzen badun kotxie, hobi hau. Eta gero ez ebez, hau dala bebai, espazio bat erasuetatik kanpo gudune, eta danok apurtzu bete imintzen badun gure eskotik, pentsatzen dutela, asteburu ederra okingule. Kontuan izango dugu, gogoratu, Arrain azokak ordutegi jarraitua izango duela, ostiralean arratsaldeko 8:00, hau da, goizeko 11:00 arratsaldeko 8:00, zapatuan goizeko 11:00 arratsaldeko, gaueko 9:00, eta azkenik igandean goizeko 11:00 arratsaldeko 3:00. Itsasoa erakusmaietan ikusteko gogoz, agurtuko zaitugu Maite. Mila esker. Eskerrik asko, zeu hori, da beste bat erarte. Txillidalekura itzuli dira 1980ko urteetako 10 eskultura artistaren mendeurrenaren arira Eduardo Txillidaren 100 urte telefonika bildumarekin erakusketa inauguratu dute segurtasun neurri handiekin eta Espainiako erregearen bisitarekin. Zinemagaien inguruko berriak dakar, beste behin, Alain Rekondok. Kaixo, Alain? Kaixo. Gaurkoan errepasatu ditugu zinean, dozkagun aukera desberdinak, estreinu berriak egon dianak eta interesgarriak iruditu zaizkitenak eta gomendagarriak. Aukera oso desberdinak, bata bestaletatik, eta gustu guztientzat aukera daudela iruditzen zait eta aipagarria iruditzen zait. Adibidez, daukagu zinetan, Risuke Himagutxitan zuzendari japonearraren film berria, gazteleraz El mal no existe deitu dana, eta da zuzendari bat, batez ere lehengo urtean fama handia irabazi zuena Drive My Car filmaren gatik, Oskarra irabazi zuena
gazteleraz, inglesez ez egindako film beranetatik, eta bueno, badirudi film berri honekin baita ere proposamen interesgarri bat ekarri digula. Bere aurreko lana entorno urbanita batean kokatuta zeon, eta bueno, zuzendaritzak garrantzi handia ematen zion entorno urbanita hori, eta kasu honetan zuzendari hau asko aldatzen dula pelikulatik bestera, eramaten digu entorno rural batea, trama ekologista bat kontatzen digu, zelan famili bat eramaten duen aurrera borroka bat, bere terrenoak ez erabiltzeagatik lujuzko kanpin bat eraikitera, ez? Eta horren barruan thriller modura kontatutako istorio bat eramaten digu, eta bueno, zuzendari honek egiten duen bezala, beti ere aitzakiz erabiltzen du tramak pertsonai oso interesgarriak idazteko eta behain arteko gatazkak kontatzeko. Orduan filme bastante luzea dana, imaginatzen dut ritmo oso pausatukoa, irudiei eta bueno, enkuadrei garrantzi handia ematen diona, eta agian ez da film frenetikoa izango, baina seguru interes handia duena. Beste alde batetik daukagu, esango nuke estilo oso desberdina duen beste proposamen bat, Challengers edo Rivales deituriko filma gazteleraz, Luca Guadagninoren film berria, berriro ere zuzendari bat prestigio handia irabazi duen aberazkereko lanekin, eta kasu honetan Italiatik ekartzen digun filma. Italiarra da, nahiz eta ekoizpena estatu batekoa izan, esan dugun bezala, film zuzendari oso formatua izan dela, batez ere Call Me By Your Name edo Bones and All filmaren gatik, prestigio handia irabazi duena. Kasu honetan Zendaiak protagonizatutako filma daukagu, eta kirolaren entorno batean kontatutako istorioa. Alde batetik, tenis munduko lehiaketa mundura eramaten digun filma, baina batez ere 3 protagonisten arteko erlazioa kontatzen duna. Bi mutil eta neska bat, eta beren arteko iruki amoroso hortan eramaten dituzten erlazioak, eta iruditzen zait film oso interesgarria dena, bai hartzen dituen erabaki artistikoengatik, batez ere enkuadre oso bereziak erabiltzen ditunak, batzutan ikuslea ipiniz protagonisten buruan, inkluso teniseko pelotaren buruan edo bere lekuan, eta horrek eramaten digu, esan dugun bezala, erabaki artistiko oso arriskatuei, eta iruditzaitena zeinak interesa duena horrelako film desberdinak ikusteko, proposamen interesgarria dela. Eta azkeneko aipatu genuke La Casa deituriko film espainiarra, kasu honetan Paco Rocaren komiki baten oinarrituta da ona, eta debut bezala eramanduna zuzendariak filma egiturara, ez? Kasu honetan kontatzen dugu Valentziko famili bat, etxe bat eratzen duten 3 anai-arrebak, eta etxe horrekin zer egin erabaki behar dutena. Berriro ere entorno rural batean kokatutakoa, eta berriro ere kasu honetan lehenengo proposamenan bezala, ritmo oso pausatu batean, 3 pertsona desberdinetan artean eramaten diran konbertsazioak eta erlazioak seguruna oso identifikagarriak izango diren konflikto pertsonalak kontatu dugu filmak, eta irakurritako kritika guztietan aipatzen dugu interesgarria dena, komikia oso ondo adaptatzen duena, eta proposamen bat berriro ere seguru interesgarria. Eta bukatzeko, ostegun honetan Leidorreko zinefolumean, iruditzait beti bezala proposamen interesgarri bat daukagula, HTM Pusi deituriko film bat, Frantzitik datorrena, baina bere zuzendaria emakume magrebiarra dana, eta bere historia pertsonal baten oinarritutako historia kontatzen diguna. Bere gaztea zanen, inmigrantea zan estatu dautan, bortxaketa bat sufritu zuen, eta film honetan kontatzen digu 3 nesken arteko erlazioa, 3ak jatorri desberdinekoak, bata saharauia, bestea arabiarra eta bestea Afrika beltzakoa, eta zelan Pariseko suburbio batean bizi edo ale moduko bizitza eramaten dutena, eta horietako batek bortxaketa bat sufritzen duena, eta beste lagunak nola erlazionatzen duten egoera horri, ez? Berriro ere denuntzia sozial handia izango duen filma, eta seguru kontzientziak mugitzeko erabiliko dugun historia izango dena.
Orduan, horiek zirentan daukagun proposamenak eta denak proposamen interesgarriak. Bihar izango gara bueltan berri gehiagorekin, Nerea Zuluaga Jauzeko Soziala eragile berriko kideari eginiko elkarrezketarekin agurtuko zaituztegu. Bihar arte. Euskal Herriko mugimendu ekologistak badu krisi ekosozialari aurre egiteko eragile berri bat. Jauzi ekosoziala, hilaren hasieran trantsizio ekosoziala bultzatzeko eragile transbertsal bezala aurkeztu zuen bere burua Ibarko Untzaga plazan eginiko agerraldian. Eragile berri honen inguruan hitz egiteko gurean dugun Nerea Zuluaga Jauzeko Sozialeko kidea. Kaixo Nerea? Kaixo, arratsaldeon. Konta iguzu Nerea, nondi dator Jauzeko Soziala? Bueno, Jauzeko Sozialak dator eztabaida prozesu luze batetik. Oindala 2 urte eragile ekologista desberdinen artean bilera bat egin zen Ibarren, eta hor euskal ekologismoaren diagnostiko bat egin zen, eta identifikatu zen, larrialdi egoera honeri eta krisi klimatiko eta energetiko eta ekologiko honeri erantzun irmo bat emateko ezintasuna zegoela, Euskal Herri mailan ez zegoela eragilerik edo ez zegoela masa kritikorik neurrizko erantzun bat emango zionik datozen aldaketa ekologiko eta sozialei. Orduan abiatu zen eragile berri bat edo zerbait horreri erantzuteko, eta gaur egun eragile horrek badauka bere izaera, badaitu bere helburuak finkatuta, eta martzan hastera doa, ez? Hortik dator Jauzi ekosoziala. Orduan, bere helburua da jende areketa, gizartearen sektore desberdinetara heltzea, eta areketa jende gehien batuko dituen mugimendu bat sortzea. Maiatzaren 11-arako Euskal Herriko Eskubide Sozialen kartak deitutako mobilizazioarekin bat egin zenuten, bidezko alternatiba ekosozial baterantz jo behar dugula aldarkatu zuten mobilizazioetan. Zeri egiten diozue referentzia ekosozial terminoa erabiltzean? Bai, ekosozial terminoa hasi ginen erabiltzen, ekologikoarekin ere berdina da, ez? Gure ikuspegitik ekologikoa eta soziala ezin dira ezberdindu. Baina, egia da, askotan identifikatu dela mugimendu ekologista borroka konkretuekin, edo adibidez biodiversitatearen galerarekin, galeren kontrako borrokarekin, erreka baten kutsadura, edo ingurumen auziekin batez ere, ez? Eta ekosozialaren hitza ere izenburuan jartzea erabaki dugu, borroka ekologikoak eta auzi ekologikoak erabat lotuta daudelako gizartearekin, ez? Gizarteak sortu dugu gaur egungo krisi ekologikoa, hori alde batetik, eta gainera, gu geu ere natura gara, orduan ekologikoa dena, soziala dena, beti izango da ekologikoa ere, bai. Sareetan zabaldu duzuen bideoaren hasieran azaltzen duzuen bezala, bateko abiadaz norbaitek edo zerbaitek dagoen tokia utzi eta beste batean gelditzea da jauztea. Zertarako eta norantz egin nahi duzu zuek jauzi? Zein da zuen xedea? Guk nahi du egin jauzi kualitatiboa, bestelako zibilizazio oinarri batzuk izango dituen gizarte baterako, eta ere bai egin nahi dugu jauzi kuantitatiboa, ez? Nahi dugulako, ahalik eta jende gehien batzea borroka kultural honetara, ez? Hain zuzen ere hori da gure xede nagusia, borroka kulturala, eta hegemonia hori, orain krisi larrialdi edo krisi ekologiko eta ekosozial honetara ekarri gaituen pentsakera hori eraldatzea, ez? Eta hegemonikoak diren balio batzuk zalantzan jartzea, eta adibidez askundeten gabearena, ez? Eta garapenkeriarena, ez? Garapenak gero eta hoberagoa dauzela, eta gero eta askundo hoberagoa izango dela hori oso zalantzan dago,
eta bueno, horrelako borroka kultural bat ematea, ez? Da gure xede nagusia. Ze desaskunde garaiak ekarriko du bestelako gizarte bat ala beharraz, ez? Desaskundea guk diogu ez dela nahi edo ez nahi, da etorriko den zerbait. Orduan desaskunde material horrek eramango gaitu derrigorrez beste, bueno, behar izan batzuk, eta beste gatazka batzuekin aurkitzea. Eta zentzu horretan bai aldatuko dira orain arte gure gizarteetako balioak eta oinarriak, eta bueno, borroka kulturala zentzu horretan ematea, bueno, bide aberastasunak eta ondasun materialak birbanatzeko, kooperaziorako eta bueno, danontzako bizitza duinak eukitzeko, ez? Ikuspegi horretatik eta lankidetzaren ikuspegitik egin behar delako trantsizioko soziala, ze desaskundeak eramango gaitu, bueno, borrokara, baliabidengatiko krisietara, borroketara, gatazketara, eta hor baliteke, bueno, lehiakortasunaren kultura honek jarraitzen badu, aberatzak gero eta aberatzagoak izatea, eta bueno, pobreak gero eta pobreagoak izatea, ez? Horregaitik, bueno, horregaitik ere bai jauzieko sozialarena, ez? Bidezko trantsizio bat egin nahi dugulako, eta alde horretatik, bueno, ikuspegi soziala eta borroka kulturalarena uste dugu zentralak direla, ez? Sistema ekozidaren aurrean, jauziko soziala jartzen duzuen olana handi baten azpian egin zenuten agerraldia, zer nolako sisteman bizi gara zuen ustez? Bueno, sistema ekozidaren aurrean jauziko soziala esaten dugu, ekozidak esan nahi du bizitza eta natura bera horren kontrako bizimodu bat daramagula, eta jauziko sozialak esango luke guztiz kontrakoa, ez? Bizitza bizigarriak eta bizitzaren aldeko bizimodu praktika eta balio batzuk ordezkatzea, ez? Gaur egungo gure bizikalidadea eta gure bizimodu oparotasunean bizi gara, ez? Batez ere, ari naiz iparraldeko gizarte industrial eta garatu ez, noski. Eta oparotasun material horrek hori izan da naturaren lepotik, horregatik da ekozida, eta izan da beste lurraldetako komunitateen eta haien baliabideen lepotik ere bai. Orduan, guk kriston zor ekologikoa daukagu kriston zorra beste herrialdetako komunitateekin, hango lurraldeak zuntzitzen daramatzagulako urte asko, eta berreki gure mendietan ere bai, eta gure lurraldetan horrelakoak gertatzen direnean zelako minera egiten duen badakigu, eta hori beste herrialde batzutan, da gainera modu askoz ere bortitzagoetan egiten egon garelako, ez? Eta horretatik bizitzen egon garelako, ez? Gure energia, gure gaza, gure argindarra eta gure gasolina ere bai, gure mobietako materialak, gure bizimodua behera, beste herrialde batzutatik dator. Eta orduan, ekozidio horren aurrean, jauzi ekosoziala eman behar dugula uste dugu, ez? 3 helburu nagusi zehaztu zenituzten zuen aurkezpenean, batetik trantsizio ekosozialaren inguruko gogoetak gizarteratzea, bigarrenik ekologismoa zeharka lantzea, gainontzeko eragile eta borroka sozialekin, eta hirugarrenik alternatiba integral bizigarriak planteatzea. Azaldu guzu pixkat gehiago? Uste dut, 3 helburu horiek nahiko ondo definitzen dutela gure helburua edo gure bidea izango dena. Hasteko argi daukagu trantsizio ekosozialaren inguruko gogoetak gizarteratzea ezinbestekoa dela,
eta horregatik, dagoeneko egin izan ditugu ja hainbat hitzaldi, eta bide horretan, edo formakuntza tailerrak, kanpainen bidez ere bai, kontzientziak astintzera goaz, eta, bide hori oso argi daukagu garrantzitsua dela, ez? Bigarrenik, ekologismoa zeharka lantzea gainontzeko eragile guztiekin, lehen esan bezala, ez? Zapatuko manifestazioan egon ginen eragile diferenteak, sindikatuak, karta soziala, pentsionistak, egon ginen eragile ezberdin asko eta borroka baten berdinean, ez? Orduan, uste dugu hori dela bidea, ez? Ekologismoa zeharkako gai bat izatea, borroka sindikaletan industriaren industria eredua birpentsatu behar dugu, eta borroka sindikalak auzi hau barneratzea klabea litzateke, edo gakoa litzateke, baina, migratzaileekin baita ere, emakumeekin, uste dugu gazteekin, uste dugu ekologismoa zeharkakoa dela eta transversala dela, eta horregaitik, gainontzeko eragile guztiekin lan egiteko helburua daukagu, ez? Eta, horretan ari gara modu sumean bada ere, ez? Eta hirugarrenik alternatiba integral bizigarriak planteatzea. Alternatibak adibidez, guk badaukagu salatzea helburu gisa, ez? Orain arte egin diren kontsumo eredu neurrigabeak salatzea, lusua salatzea, baina planteatzea eta proposatzea ere bai bada gure helburuetakoa. Eta orduan, bide horretan aipatuko genuke Mikanerreko, Uribekostako enpresa bat da, enpresa industrial bat, zarratu egin da, eta 100 piku familiantzako kalean geratu dira langile horiek, eta jausik beste eragile batzuekin batera, sindikalak, eragile sindikalak, instituzionalak, eta tokiko eragile diferenteekin, martxan jarri dute enpresa hori trantsizioko sozial batean sartzeko proiektu bat, ez? Eta badago proiektu hori garatzen gaur egun. Eta apur bat, bide horretatik ere alternatiba integral horiek ere planteatzea garrantzitsua deritzugu, bai. Egitasmoaren berri emateko webgune bat sortu duzu eta udara honetan izango duzu lehen mugarria. Zertan datza lehen mugarri honek? Bai, udara honetan abiatuko gara kanpaina batekin, kanpainak nahi du salatu luxuzko bizimodua, eta azken batean gure iruditegian ere dagoen luxuzko bizimodu hori, eta gehiegikeriaren kontsumo eredu hori, ez? Hori salatu, eta bestetik ere proposatu nahikotasunean, eta ez gehiegizko kontsumoan, nahikotasunean ere, nahikotasun materialean ondo bizi gaitezkela, eta ondo eta hobeto areago, ez? Osea, desaskundeak ez dakarrela beti pobrezia edo bazterkeria, eta ez? Desaskunde materialak kasu honetan badakarrela baita ere, nahikotasun horretan bizitzeko denbora libre askatzea, eta horretarako zaintza lanei, familiako denborari, bizitza sozial, politikoari, komunitarioari, horreti guztiari, beharrezkoa lanaldiak usten ez digun denbora hori askatzea,
bizitzaren beste arlo hauek elikatzeko aukera ematen duela, ez? Eta amaitzeko esandako guztia kontuan izanik, nola definituko zenuke jauzi ekosoziala? Bueno, jauzi ekosoziala oso mugimendu irekia da. Nahi du, gizarteko sektore guztietara heldu, eta ekologismoa beste borroka sozial guztiekin eta politikoekin uztartu. Orduan, da mugimendu irekia, mugimendu gaztea da, baita ere. Eta horrela definituko nuke. Mila esker, Nerea Zuluaga, Jauzeko Sozialeko kidea, zorteon? Bale, eskerrik asko zuei. Bai.